berriro goaz ondartzara, ondo pasatzera. Lortu dugu 2 koltzoneta, bat ondartzatzako eta beste batzuk geratu direz piztinan. Beste koltzonetagaz, ondo pasatzeko. Atzetik datoz batzuk, aurretik beste batzuk, ja joan dire handik. Bai. Disfrutatzen, gaurko eguna disfrutatu ingo dugu. Bai. Gabe arte libre deko gulako. Oida. Venga, eskerrik asko. Nora joan dire? Klase. Begira, da superpolita, te da urdin desberdinak, hanpikutan da urdina superiluna, da horako urgi hau, eta gero urdin orlan turkesa, da superpolita. Hau ez da ikusten nahi. Eta oso bero ura, oso ondo. Eta dauz arraintzuak, Bai. elkarri dugu bete. Transparenteak. Elkarri dugu esnorkele egiteko. Eta dira superpolitak. Nun? Eta orain batzuk gelditu dira piztinan eta hori da, eta galdu dute esperientzia. Batzuk familia onartzera, eta hemen gaur piztinakoa pasatzen oso txarto. Oso txarto, bai? Bai, no? Eta hori. Bai. Se va a ahogar. Ez erretzeko gauz egiten yo te doy cremita, tú me das cremita. Lehengo atala. Arroza eta patata futuro. Neuri ez patata. Super ondo. Kaixo Maialen. Ba, oin jo bat dutxetan. Zero gaz ikusten lezkaraz. Nila dutxenaz. Ja. Oso ondo. Bat. Como ka besti bat? Sortzen? Bai. Nire, a ber. Pitzi ez da. Baina, pues egiteko arratzalde batetan. Bai, da ondo, super ondo. Izar. Aintza. Gati eta jera, Ariane eta Izarren gabetu. Eta zelan. Ondo, aldatzera, botatzeko. Goaz ikusten lezkada, eta ero goaz odeoira ikusten irabazleak zelen abestuko dago. Eta gauz guztiez super guapos. Gauz, joango gara lezkada dela herria, eta joango gara turismo egitera. Bai. Bueno, handia. Baina parkatu dugu. Erra naiz. Kepinaiz morena. Hau bai. No bez? Oso ondo. Gaur. Egin gaur. Nire bai, beko, marka meraten zen. Gauz abizuaten ja, sartzen anfiteatrora. Eta, iguaz ikusten azkenengo ekitali ikusiko nortzuk irabazi horien. Eta hori. Eta igual ikin euska purtzen mine perdien. Mire, perdien. Vámonos, cada día. Vámonos, cada día. 90.64. Las cabras son las